Bueno, eta kamaran beste alde, hortzen daukagu, Amaia Zubieta Garziandia, erran behar Nafarroako indarkeriaren aurkako plataformako kidea dugula. Egunon, Amaia, eta ongi etorria. Mila esker. Bueno, gaur hainbat ekitaldi antolatuak dira, erran behar Nafarroan datu kezkagarriak ere izan baditugula, besteak beste hemen ikusten dugu 1034 salaketa badaudela emakumeen aldetik nolabaiteko indarkeria jaso dutela. Datu izugarriak dira. Pues bai, egia dela, egoera honek oraindik areagotu dituela erasoak eta orduan egoera larri batean gaudela eta horregatik gure kezka urtero bezala egun honetan azalduko dugu. Pandemiak areagotu egin du, nolabait ere indarkeria edo azaleratu du gehiago? A ber, indarkeria mota ezberdina, guk askotan indarkeria hitz egiten denean bakarrik etortzen zaigula burura indarkeria fisiko estremo edo puntakoa, ez? Baina guk plataforman eta mugimendu feministan oro har identifikatzen ditugula indarkeri mota askok. Baita ere psikologikoa, baita ere lan baldintzak edo ze egoeretan bizi izan duten bai pandemian, baina baita ere eguneroko bizitzan hainbat eta hainbat emakume. Oan gertatu dena pandemian bai gauza batzuk azaleratu direla edo oraindik larriagoak bihurtu dira. Alde batetik, giltzapetuak, konfinamendu garaian giltzapetuak egon direla hainbat emakume bere erasotzaileekin. Eta gainera, inolako laguntza edo sarerik gabe. Hori oso larria izan da. Eta konfinamendu eta gero horrek erakutsi digula salaketa kopurua areagotu direla horren ondorioz. Baita ere eta hori indarkeria fisikari dagokiona, baina beste motako indarkeria hitz egiten ari ginenean dela baita ere emakumeen dituzten lan baldintzak. Adibidez, lan feminizatua daudenak zaintza inguruan eta bai pandemiarekin ikusgarria izan dela ze beharrezkoa diren, eta feministo koroar esaten dugunean bizitza erdigunean jarri behar dela funtsezko lanak zeintzu diren baita ere erakutsi digu egoera honek. Baina txalotu dira, nabarmendu dira, hitz politak egin dira, baina adibidez lan baldintzak penagarriak, soldatak miserableak eta lan baldintza gogorrak eta horrek ez da aldatzen. Edo baita ere, hainbat emakumen bazterretan bizi direnak eta ikusi behar dugula, ez dakit etxeko lanetan aritzen diren emakumeak batzuk gelitu ziren lanik gabe edo subsidiorik gabe, inolako edo egon ziren beharturik baita ere konfinatzera bere zaindu behar ziren pertsonekin. Badaudela etengabeko gauzak nabarmentzeko nola jasatzen ari garela edo deitzen diogula indarkeri mota asko horiek. Eta egun honetan gu nahi genuen ekarri gogora, noski salatu indarkeria fisiko horiek, baina baita ere beste eguneroko bizitzan ematen diren indarkeriak. Horretan, haunitz ikasi beharra daukagula, ez da? Bai, eta lehenengoa da baita ere privilegioi eutsi ordez nolabaiteko lankidetzan aritu, aliantzak beharrezkoak direlako, baina batzuk eskubideak bermatzeko edo irabazteko behar direla baita ere besteen privilegioaren jeistea, ez? Eta hori beti zaila izaten da eta pensatzen dut. Zaila da, beti izaten dela, emakumeak antolatuagoa daudela, orain momentu honetan gizonezkoak baino, baina noski guk eskubide batzuen alde borrokatzen ari gara, eta gizonezkoi tokatzen zaiena dela privilegio eutsi ordez, privilegioak begiratu nola ia injustuak diren, eta privilegio horiei eustea, ez? Eta belaunaldi berriei biretuz, gazteak nola heldu dire honetan baita ere, rol berak mantentzen ditugu? Ikusi da,
Pizkanaka, baina, bueno, modu esanguratxo esan gabe, korresponsabilitatea arduraren banaketan, belaunaldi berrikoak pizkanaka hurbiltzen ari ziren. Askotan dela, bikoten artean eta bikote heterosexualen artean, nolabaiteko exigentziak baita ere, banaketara. Baina, bueno, ikusi da adibidez konfinamendu garaian, telelana iritsi denean eta azken finean kanpoan lan egiten zuten emakumeak, baita ere haurren zaintza, etxeko lana, gehi lana, egin dutela, eta bitartean bere bikoteak egon direla bere gelan eta inor molestatu gabe. Horrek erakutsi digula benetan nun dauden gauzak. Eta ze urrun gaudela benetazko lanen banaketaz. Oso urrun gaudela. Eta emakumeen aldetik, baita ere, belaunaldi gazteak, erran daiteke, indartsuago heldu direla, kontzientzia gehiagokin, edo, bueno, nola ikusten duzu egoera alde horretatik? Badaude, neska gazteak, eta nire ustez azken 3 urtetako greba feministak eta mobilizazio erraldoiak, bai saiesteko indarkeria edo errefusatzeko indarkeria matxista, eta baita ere greba feminista bizitza erdigunean jartzeko, hurbildu dira emakume neska gazte pila. Baina, oraindik mugimendu feminista gorpuztu gabekoa. Eta batzuk oraindik gelditzen direla, nola berdintasun legala dagoenez, nik esango nukela baitari irudi faltsoa dutela, berdintasuna lortu dugula, eta arrakala ikaragarria dago, eta oraindik asko dago egiterik. Baina, bueno, pizkanaka nire ustez, bi etxaropen handia dut, belaunaldi gazteak eta hola neska gazteak hurbiltzen ari direla feminismoaren printzipioetara bai. Plataforman barruan, erran daiteke emakume eta indarra unitz batzen direla, elkartzen direla. Plataforma sortu zen orain dela 23 urte, eta osatuta dago sindikatuen ordezkaria daudela, talde feministen ordezkaria, baita ere herri eta auzoetako asanblabetakoa. Baina, bueno, egia da, lan handia dagoela, eta, bueno, naiz eta zilegitasun handia lortu duela bere diskurtsoan eta 25eko manifestazioa eta kasu honetan, bueno, elkarretaratzeak eta hola kudeatu eta lan egiten dugu esparru askotan, eta indarrak, formalki jende bat osaturik, baina gero eguneroko bizitzan pertsona gutxi eguneroko lanetan aritzen garela. Orduan baita ere, honekin gonbidatzen dugula, benetan nahi duten guztiak, bada plataforma bat irekia, izan daiteke taldeen ordezkaritzak, baina baita ere norbanako izenean, eta lana dago, orduan baita ere gonbidatzen dugun nahi duena parte hartzeko gurekin batera. Beraz, oraindik ikusten denez, lan asko dago egiteko eta asko daukagu. Batez ere gizkoen aldetik ikasteko eta zuk erraten duen bezala privilegio horiek jaisteko, ez da? Bai. Eta mutiletan, gazteetan, aipatu dugu neskak, adin gaztekoak, ikusten da aldaketarik edo berdin jarraitzen da? Bueno, pues privilegioei uko egitea nahiko zaila da. Eta orduan, bueno, ez dut esan oroar mutil gazteak ez daude hurbilketan. Nire ustez, eskola eremuan eta hola gauza interesgarriak egiten ari direla, eta baita ere hurbilpen bat dagoela, hausnarketara gizonek ere, baita ere ikus dezaten ze bidea egin behar dutela. Baina hala ere, ikusten dela, ze erasoak daudela gazteengan ere, orduan ez da bat ere erreza eta ez dago modu orokorrean ez dugula ikusten ez da ere mutilak hurbiltzen ari dira realitate honetara. Hoberenak, esan dezakegula, askotan hartzen dutela jarrera babetzaile, ni baita hurbiltzen direla, aldentzen direla diskurtso hortatik, ez? Nik ez naiz, ni naiz erasotzailea. Eta
gauza horregatik ulertzen dela oso modu mugatua erasoen mundua, bakarrik eraso fizikoa. Ni jipoitzen ez dudan, ez edo nire bikotea, orduan ni ez naiz erasotzaile, baina baita ere hainbat eta hainbat jarrerak mikromatxismoz betetako daudela gure eguneroko bizitza. Eta orduan, babesaren askotan agertu dira, bai hausnartzen ere ateratzen dira emakumeak aldarrikatzen dugun kalea eta gaua geurea dela ere, eta gu badugun eskubidea mugitzeko bakarrik inolako babesik gabe, mutil gaztei ateratzen zaiela, ateratzea kuadrillan, baina gero laguntzea neskak beretzeraino erasotuak ez izateko. Hori baita ere eraso bat da, ukatzen zaiela, ukatzen zaigula dugun askatasuna. Bueno, beste aldetik, eta ja honetatik bizketa ateraz pixko bat diot, agian baita ere datu kezkagarri hauek, ikusi ditugunak erasoan aldetik, baita ere agian politikoki, momentu honetan erran daiteke indar politiko bat badagoelakotz, ez dakit indarkeria, nuke errango indarkeria, baina diskriminazioan alde zuzen jotzen duena, eta, pixko bat bosetaz hitz egiten ari naiz, eta horrelako, ez dakit, nola baitere atzera etortzeak, gutienez, jaia diskursoan ere, nola ikusten duzu plataforma? Egia da, kezkagarria da, baita ere, jarraitzaile gazte pila dituztela, eta baita ere, bildurgarria dela ikustea eskuinen emakumeengan ikusten ditugun diskurtsoak. Alde batetik, lehen esaten nuen bezala, esaten dutela legalki berdintasuna dagoenez, mugimendu feministak ez duela zentzurik, ez? Edo, ez dakik greba feministekin gertatu zen bezala, nolabait irenstea eta baita ere transformatzea edo eraldatzea diskurtso erabat kentzeko elemento berritzaileek eta elemento garrantzitsuak, ez? Eta zoritzarrez mutil gazteengan, askorengan, olako diskurtsoak eta baita ere, badago diskurtso baita ere gizonengan baita ere biktimismoarena, ez? Baita ere nolabait feministok kendu nahi dizkiegula baita ere eskubideak edo baita ere bereizketa daudenean seme-alabeenen manipulazioa, asmatzen dituztela baita ere diskurtso faltsuak eta orduan, egia da, kezkagarria da, porque indarra handia hartu duela eta momentu bat, Eta, hemen igual Nafarroan ez dugula, baina diskursoa pizkanaka sartzen ari direla komunikabideen bitartez, eta ni ustez, eragozpen oraindik handiagoa dagoela berdintasun alde jorratzeko bidea. Eta bukatzaldera jakin badakigu beste elkarrizketa batzuk ere badituzula egiteko. Bukatzeko pixkoa zer dago, zer duzu antolatuta? Gaur badugu, asko pentsatu dugula eta ikusi dugula ohizko manifestazioa ezera posible egitea gaurko dugun egoeran, eta gutxienez guk ez gara sentitu, ez dela izan debekua, baina ez gara sentitu gai ez da ere kudeatzeko manifestazio handia eta mantentzeko behar diren protokoloa. Horregatik eskatu diegula talde feministei beraien partaidetza simbolika bizpahiru kideak bidali, eta egingo dugu ekintza mugatua Uda plazan ez, Gaztelu plazan arratsaldeko 5:00 eta orduan deika eta deikari dira, barkatu. Eta gero, hori amaitu eta gero izango direla herrietan,
eta Iruñerrian eta baita ere auzoetan elkarretaratze. Batzutan izango direla arratsaldeko 7 eta bestetan 8. Orduan, baita ere gonbidatzen dugun jendea ikusteko deia bere auzoan edo ondoko auzoan baldin badago, eta hor ere izango dela aukera gaur guri aldarrikapenak kaleratzeko. Mila esker, eta, bueno, beste deialdeekin jarraitu. Bai. Mila esker, eta beste bat arte egongo gara. Vale, venga, mila esker zuei, vale? Venga, agur.